askotan egiten genuen galdera zan, nire pizkat kokatzen eginela, egiten dugu. Momentu baten egiten zan galdera zan, zuk zein gozanuke guztora, errausteria, dena delakoa, edo zein gozanuke guztora. Eta gure, planteatzen zian ideiak eta zaten zan. Norbetek nahi dio lagundu? Bai, zuzu, egin. Eta horrela, lortu zan, jende aktibatzea eta jende azkean, kasa pentsatzen, askotan, nire ustez personalean, ariketa hori ez dugu egiten, eta gaude itxoitan, norbetek esatea zein barra. Eta horrela, ginean egoeran, koronatik. Ginean, berako itxoiten, norbetek esatea zein barra dugun, eta igual ariketa, pauso bat dago, zuzein nahi dezu. Eta gintzazu. Edo, ze behar dezu egiteko, eta berre egiten. Eta hor momentu baten erabaki izan asko lagunduko zuela zokoa zabaltzea, domestikoa bazakan indarra, baina ezintza izan domestia izan Madrid, eropezen izakitzen Madrid persona dira. Segon talde bat, erozetan guretzakoa biltzen ari izan eusten zion ari dartxo, baina behar zara fokoek zabaldu eta ni berean gazteagoen talde horretan Gipuzkoa zabaltzen dira. Eta jende horrek nire izaten zen, ostia, nik nire herrian lantzeko zerbait ondo dator, edo ez zen, eta nik horrela bat izan herrietak intentu bat itea, herriak ere aktibatzeko eta filosofia berdinaren baitan lanean jantzeko, eta ginen, horrela, eta berez, interesantea gara, herri bakoitzak pentsatzea zein moduko guztora. Eta bakoitzak etean, guztora eguna, hau ezin bat bihurtu marroi bat, egin bat dugu gozamendu. Eta nik usteet konstiente izan behar bedara, boterea edo kultuta daudena, dena konfortean epitzea, ez diela grazi zikitzikitea dugu lagunean. Pentsatzen zein modegu eta zein nahi dugu eta zein modegu. Eta egin, horrek hori zaila gustatzen. Orduan, erronka bota diegula, eta ni berean aprobetxatu daiteke la historia hau, herri-zerri, ikariz oihartzuneko jende batek itzatzen. Honek gaina itzalita dago, eta jendea ez du konpartitzen publik, eta horrelako historia bat ondo dagoen diogu, erraustegiaren borroka indartu, herri baten baldin badago erraustegiak, baina aldi beren guk aurkitu dezakegu simbolo bat oihartzun mailan, edo Eibar, edo Azkoiti, edo Oñati, edo simbolo bat borroka lokala ere artikulatu ditzakena, eta elkarrekin aukeratu helburu bat eta dibida eman erori arte. Euskatariketa horiek ikusten ezingo da batek pentsatu, eta hori izan hau ego dugu. Egin bada dala, denen artean pentsatu eta jendea proposamena bota, denen artean erabaki eta jendea sentitu behar da parte erabaki dena. Eta horrelako klabe batzutan planteatuko bagenu, eureko bat hori Gipuzkoan dena gortuta dakana, zutik erabatzuk izten zaizkio, eta igual Gipuzkoa mailan, simbolo bat, Gipuzkoa guztio, 35 urtetarako zorpetzeko gaituna eta kutsatuko gaituna eta historia guztiak diskursoa nahiko erresa da ulertzeko, zeraikan hori ez dugu behar, ez da nahi ere, baina liberean herrietan Eibarrekoak esan bezala, gurean merkadona egin dute, eta horrek komertzio txiki guztiak eta horreko langileen eskubide guztiak ez dituzte errespetatzen, elikadura ekarriko dut ez dakit nurtuetako beharrean, eta bar. Nahi bera pentsatzeko olako elementuak egin, edo eskualdetan, eta jartzen aktibatzen dira lanean. Imaginatu, hola gaudela, guztietan, eskualde guztietan, kontrola ezin dira, eta nik usteet gaudela ez dakitzeko betuko bat, baina gaudela fase horretan non oraingoz egozer da posible. Osea, iritsi behar dino, eta jendea herrietan ez egin zabetan bezala, Zumaian beste batzuk daude eta berdinak ematen, goienan ja, pixkatean hori bat dira, eta horrela godoaz, Tolosan dator gazte behartunak, leheneko asambada ditu dute, eta
zaila da pizkarka hau sortzen, eta ez interesan dena da ez da torrela goti dira. Osea, beti gora datorrela. Eta hor oinarriak ondo jartzen ditugu, ematen dula tresna potente bat, jendea aktibatzeko, eta egiteko gauza, igual denatzuk zure herrian, egingo zenun zerbait, baina ez dezuna lortzen, jendea erakatzea, igual beste diskurso batekin, beste marka batekin, edo beste kontestu batekin, asko zen gehiago da behizu. Adibide tonto bat zartzen. Donostin kaia ere, privatizatu dute, kaia kirolportua egiten ari dira, beti arrantza lehena izan zen kaia, eta hor, horkale kiroli bukatu dute egiteko kriston jatetxea, la hostia, hotel batzuk dira, hor, adibidez jaierriko lehen gure nauzia hori da, eta hor hotelak eta hostiak jarriz gero, badakigu zer urtuko da. Hor zegoen, zende bat, esaten zuna beti. Kaian, bainatu bat gehiena, ez baino kolektiboa bat dugu bezake, baina ez ez egiten inor puto kaso. Asamblea da horretan, proposatzen duzu bilar horitea eta berrankaba persona goaz. Hor, nik uste, jatizerrik, bainatu ditekela ekintza gogoeta ondo dago, baina ez duk egin zitena. Horren arumatean, hau da, hau bingo dugu. Eta, bizkat, bere martxa hartzen bat, etzen bat zeate, zenbatero minuko zeaten pizkat zirkatzea, Donosti funtzionatu beste klabe bat izan bada, ezin da izan talde itxi. Osea, era mugimendu bat, ez? Eta izan nahi dugu errekurabeta beretzi, eta bat, ez? Orduan, rolak rotatu bat dira. Bestela, beti berdinak dinamizatzen badu, bera zirtzen da koordinatzen. Eta hori rotatzen bada,